Baina ni hemen ordu nebentzen bizi. Claro. Eta artetan ze pasau zen? Ze pasau zen artetan? Bartan gure balkoetik hilebrien bat. Bai. Gure balkoetik eta beste bata basoloan onduan basoan hilebrien. Balkoetik hilebriena, baitu, izin zen, ez da nore izin zen. Bat izin zen da. Hane, eusoko etxeak eukio nolango kuneta bat eurentzako. Dan kunetan ostan dute, xakoan kunetan ostan dute. Topo hurien eta ero hurien zerera, eta haitek ezautzen balkoetik. Komo le matais sin hacer justizia ahi? Si no se calla, uste tamien. Ezautzen. Eta guretzean han intendentzio kurien. Ixen zin, Navarroak, eh? Ah, bai. Osa, erraketeak edo txapelgorriek edo zaz. Bai, txapelgorriek izan ziren. Bai. Eta... Ba, gero han enterreuten niko beti fintik nintzen, eh? Bera bat edo zehuzat beti fintik nintzen. Eta bestu bat apurtxu bat alborantza, ba, Josefa gurenek entregeu egitzen. Da, ba, bera eratorri zen da, eusoko batek entregeu egitzen. Eta deklarazioak hartut izan da, Peña Lemonan, ba, horri bajak eukiri izan askotan. Peña Lemonan esertu lako abeik. Baina bertan, ez juiziorik, ez justizirik, ez hostirik. Ez juiziorik, ez justizirik, ez ezebez, ez ezebez. Ez ezebez, biek hilabri izan. Medalia eukiuela eta kendu jutzile medalia eta... Gero hane hilek urtek asko, mesarek bat egintzen urtik entamirik ere eta bidean asko. Bertan bere itxita. Bertan bere itxita, alboan apur bat lurra buru putatu asko. Eta handi gorantzabe, hilek asko direzak. San Anton dantza edo? Beste dantza. Lanea. Isi dantza. Isi dantza, bai, angoie. Bai. Da, bera galdetzen dozte, ia, hileben gudari hori ze medalla mota eukiko eban. Zuke gogoratzen duzu ze medalla esan? Ze medalla, ez. Nik neuen ikusteko beste. Esan ite hori. Da, medalla izango zen lepokoa edo estantzian militarren... Aldeko medalla, aldek esateuen aldeko medalla eukiko. Bai. Bai, oseak esen, bai. Katea eta medalla. Balkoitek soloa berantza apur bet, gurete soletzetek eta balkoitek gototzen tiroa eta soloan hilurik. Gerrako kontuek. Hor Peña Lemonan zer bota hori nadi guretzatik ikustezan. Eta ni izinintzen bildurtiek. Eta nik etortezien ari planon eta Eruzai, bedozikan eta nik alapan errefugiora. Nola zintzen izan. Eta non zen dukaten errefugiora? Ba, errefugia non eukizen duen. Ba, ez zetik urrin barik. Eta holan... Eta bat egon zan da, errefugioa. Eta, betu nino ama bosturte eukin duzen. Eta, antzoloan, laitan ibiltu egintzen zan. Bai, laitan, da ni bestean erdien. Eta, aeroplanoak etorte zen orduan, errefugioa saltza egintzen zan. Claro, bai. Da, sarri etorko ziren ezazio baten? Bai, hori biturik. Eta, bestean zan, guztietan etorte zan goxean. La lechera. El lechero, el lechero. El lechero, que gustita. Ne gerran. Eta gero, Satamora beba joan nintzen ni. Satamora, republikan Satamora. Eta ganaduk, eta Satamora. Eta gero, Satamon beha ikusikin. Han berrepugurik. Han erre hurien etxe bat. Ba, dakit esanak, ba, buron dut goto nino, baina. Euskera zederko ondo egiten dozunez. Eta dinot euskeratik? Bai, erderaz, orduan nire amak ezagun jakin erderari pez da, eskolari pez da zebez. Da, haren eduko zein hori zezen imoteko, inori txarrik ezein iteko eta egi izateko beti. Hori zezatuzkun beti. Eta sortu izin gintzen, eh? Bai, bai, gerran, bai, bai, nire gizona be, eusuko izin zen da, Gernike bombarde horien orduan onantza torri torbidean egon zen. Bai. Osa, bera, gudari egon zen zure aite? Osa, zure gizona? Bai, bai, bai. Da, gero, gero, eurikatzen bini behar. Batallon, de trabajadores. Da, beste anaioa eta egon zen Afriken, gerreak urten orduan. Bai. Osa, Franco gaz soldaduzka egiten? Bai, soldaduzka egiten, az. Da, gero, emetik aldera ekarri,
eta emekoan kontra fini eurien. Ah, claro. Emekoan kontra. Bai, nazionalak ez... Bai, da. Gero, anaia hilako, berari, hor Teruelen edo horra imaten anaia, gazteana. Eta gero, bera, edena amiten ibilizan beharren, eta goita sortzi urtegaz pulmoni doblegaz hil zen, kema la suertzen. Ja, asko pasau. Bai. Gerran asko pasau beha da.